Galadriel Noldorrekoa. Finarfingo urrezko etxeko alaba. Gil-galad errege gorenaren iparraldeko armaden komandantea. Ni Halbrand naiz. Goaldetarra. Gizona eta elfoa elkarrekin? Egoerak alabeak. Alabearrak elkartu gaitu. Itxaso zabalean. Zure kapitainak eriozatik salbatu gintuen. Eskertzen diogu. Orain gauza bakarra behar dugu. Leku bi. Erdialdeko lurraldera doan itxasontzi batean. Belaunaldiak dira Numenorreko itxasontziek ez dutela elforik eramaten. Elfoei esker emantzi zuten uarte hau. Utzi hol batzuk eta lema bat. Gure arbasoei etzieten ezerreman. Euren odolaz. Ordaindu zuten uarte hau. Elfoak esan nahi du. Odola bada bidaiaren prezioa ordainduko dut. Baina nola edo ala aldekingo dut. Saiatu zaite, zea. Ez dut zuen ongietorriaren beharrik. Eta merezi ere ez duzu merezi. Guardiak! Erregina ona? Badirudi alde egitea komplikatu xamarra dela. Beraz, agian hobe izango dugu geratzea. Geratu? Egun batzuetan. Zuk eta zure aholkulariek gure eskaera aztertzeko denbora izan dezazuen. Bizpahiru egun, behar bada? Hiru egun. Eta elfoa ez da jauregitik irten. Nazazue preso hartu. Lehenago zikiratuko nuke azitarako zaldi bat, iparraldeko armadaren komandantea espetxeratzea baino. Ez, gure gonbidatua izango zara.